Aspaldikoa da Eusko Jaurlaritzak Ipar Euskal Herriko euskararen sustapenean ari diren eragileekin duen elkarlana. Eta Euskararen Erakunde Publikoarekin berriz, 2007an ekin genion bide horri, horretarako hitzarmen markoa sinatuz, urtero berritzen duguna, eta aurten ere horretan jarraitzen dugu. Beraz, Euskarak Eusko Jaurlaritza ondoan izan du, ondoan du gaur ere, eta ondoan izango du etorkizunean ere, iparraldean Euskararen egoerak kezkatzen gaituelako, iparraldeari dagokionez, eta guztion beharra duelako, eta guztion lanak metatzea eta bateratzea ezinbesteko delako Euskararen erabilera sustatuko baldin bada hemen ere. Euskarak nunbait lekua galtzen duenean, guztiok nozitzen dugu, Euskarak nunbait leku irabazten duenean, guztiok baita ere horretaz gozatzen dugun bezalaxe. Iparraldea beraz oso garrantzitsua da, Euskarak etorkizunean gaur duen baino osasun hobea eta beteagoa izan dezan. Horretarako behar dugu behar besteko lege babesa, horretarako behar dugu hizkuntza politika aktiboa, behar besteko baliabidez hornitua, baina horretarako gauza ororen gainetik Euskarak behar duena da hiztunen jarrera, hiztunen atxikimendua, hiztunen leialtasuna, hiztunen praktika linguistiko konprometitua Euskararen erabilerarekin. Etxean hasten da Euskararen etorkizunari ateak ireki edo ateak ixteko momentua. Euskaraz dakiten gurasoek Euskara transmititzen baldin badute etxean, Euskaraz dakitenek kalean, lagun artean, lanean erabiltzen baldin badute, orduan Euskarak biderdia baino gehiago egina izango du. Eta horretan laguntzaile izan baldin bagaitezke iparraldean ere, izan nahi dugu laguntzaile baino gehiago lankide.